Baloi horrek? Apuntatu behar dik, Eta hori dago. Beti herri hartu. 101. Vale, venga. Orain arte, jaso ditu, 78 kiloko erretakularrak, 73ko kubikoa ere bai, baina ofizialki, fitxa federazioarekin, hausi izango da bere lehendabiziko harri jasoko duna. 75 kiloko harri erretakularrak. 6 arroa. Harri jasotzaileen artean, harri jasotzen mundu honetan, esaten zaion modua. 6 arroako erretakularra ibiliko du. Udane Ostolaza. Joseba Ostolaza izango da. Bere aita, jarri txapeldun izan dagoa bere aita. Bere aitona, zer esanik ez, guzti. 2 minutuko txape izango da. 2 minutu. Eta eman dira, 2 minutu. Ezken gutxiko espero, baina bikain, oso txuku, elegantera. Ustetan ez, beste esorteik bateko asmoa du. Eta oso. Bi arroan eman dira. Zanda bezala, 2 minutuko tartea du. Eta ikusten bezala, hirugarren bati ere heltzeko asmoa. Egin behar duena da,
egingo duzu noski, hemen berriro izango dut. 100 kiloko zilindro kopa, esku batez, 100 jasoatik. Segida, 125 kiloko kubikoa, 50 amarratik. 150 jasoatik. Esku batez. Kopa, eskurekin noski, amarreko kubikoa. Jesus Mari, ere osoa, hori jartzen, erlopero lanetan, benetan. Oserra Martizeta, bigarren. Hau bai, da bitartean, gero tarde, Ode izenea, jakesek, egin dut dira, ere gustatzen dut batzuk, tarten. Baina, Odei, bere lanean, hasita bukatu arte, egin dut. Eta eman dira hasi. Astera da, 15 kasuatik, esku bat egin baita, Venga, Jaki. Hori, bi. Bai. Déjale. Venga. Vamos a ver. Vos garretan, Ya que sé. Eta berrogei. Segundo.
Hoi gerri lanak egin ditu filikoarekin. Eta berriro ere jakez. Orain diferente, Berrogeita kiloko zilindro zara. Bi jasoak. Hau diferente, Prest, bado. Berrogeita kiloko. Hamaika urtegi. Hori dego.
paso a ti. Jaques, irudieta goietu. Prest, Jaques. Hortxe doa, Orain bolarekin. Bat. Bi. Ama Jaques. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Venga, Jaques. Behatzi. Ama. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Eta hamasei. Eta beste, hori dugu lamia. Hogeita hamasei. Berroi minutu gara segundotan, gindu egana, hemezortzi, berrogeita bi, ehun aldiz, eta gainontzekoak zuigo egin. Eta hirurogeita hamabost hamalau urterekin, errekordio txiki bat, hala Gracias.